Kaixo, ongi etorriak solasean elkarrizketa zikloko, elkarrizketa berri honetara. Solasean zikloa, Bidasoaldeko, Euskarazko edabideen zikloa da. Gaur, Ander Sarratea, Fikobako zuzendari kudeatzailea dugu gure artean, Euskal Kostaldeko nazioarteko erakuste azokaren berri emateko. Batetik, Ander, ongi etorria, elkarrizketa ziklo honetara gaur ekonomia gaia izango du batez dela, baina Fikoa hori baino askoz gehiago dela usteet nik behintzat. Hurbilenetik hasteko, 2017 ekitaldi mordoa egin dira dagoeneko Fikoban, eguzu balantzea txiki bat, 2017an nola doan jakiteko. 2017 oso ondo hasi da guretzat. Lehen 6 hilabetean izan ditugu, hori zuk esan duzun bezala, ekitaldi mordo batzuk, eta gainera ekitaldi berriak, hori da importantena. Urtero beti gauz gerbiak hasitzea. Eta aurten gainera, proiektu berriak etorri direnak, ematen du geldituko direla gainera, zeren lehen edizio horiek onak izan dire. Orduan, pozik esan dezaket, lehen 6 hilabete hauek onak izan direla. Erakustazoka dago Fikobaren goiburuan, baina hori baino gehiago da, areto sorta hau. Noski, Fikoaren lehen helburua da behintzat nola den mugaz gaindiko proiektu bat, alde moduan behintzat muga hori pixka bat desagertzea, ez? Iparraldeko euskaldunak, hegoaldeko euskaldunak hemen baukate leku bat, nun ekitaldiak antolatu, baita ere, baina elkarrekin ezagutu, ez dakit, hor dauka fin europear bat. Baina baita ere, bultzatu ekonomia orokorki, evento eta ekitaldi profesionalekin, baita kulturale baita, edozein motako ekitaldiak antolatzen dire hemen. Eta gustatzen zaigu jarri hori balorean, azken finean gure aktibitatea da giza pertsonen elkarren interakzioa eta elkar ezagutzea hor ibiltzen garako, ez? Orduan, uste dut daukagula paper importante bat. Azken urteetan jarduerak diversifikatzeko autua egin duzue, zergatik? Noski, diversifikazioa importante da sektore guztietan, batez ere ez izateko dependentzia hondirik. Izan berituzu ekitaldi, azokako ekitaldiak, baina baita ere izan berituzu aretoetan eta auditorioan beste motako ekitaldiak, behintzat oreka bat izateko eta bat desagertzen bada ez bestea ez izateko eraginik txarrik Fikoba orokorrean, ez? Orduan, beti bilatu behar da diversifikazioa. Eta krisi garaia ere, suposatzen dut, somatuko zuela Fikoban, esaterako berak milioietako zorra eduki du azken urte hauetan, eta erakustazoken sektorean krisia gogor jo du. Fikoban krisia nola eraman du? Guk egin genuen analisia bat, eta ikusi genuen azokaren sektorean nola zegon, Espainian, Estatuan, European ere bai. Eta hor ikusi genuen oportunitate bat zela Fikobarentzat krisialdia. Azken finean, guk gara estatuko erakustazoka txikiena. Eta azokari gertatu zaiona da krisialdekin indirela txikitu eta sobratzen zaiotela espazioa. Orduan, espazioa sobratzen den hori norbaitek ordaindu behar du. Guk gure esparruan, gure azoketan ez da sobratzen hainbeste espazioa, hau da, ekitaldiak ondo sartzen dire Fikoban. Hori egin digu guri izatea oso errentagarria eta izatea produktibitatea handia. Orduan guri ondo etorri zaigu, ondo ez, baina esan zaigu, oportunitate bat izan dugu hor guk kokatzeko sektorean eta ekartzeko antolatzaile berriak Fikobara. Zeren ekitaldi horiek antolatzea beste lekuetan askoz ere garestioko da. Zer nolako aukera berriak izan ditu Fikobak? Ekarri ditugu karabaneko azoka, ekarri ditugu antzinako objektuaren azokak, mila gauz, ez? Baina azken finean da, kokatzea guk antolatzailearentzat leku produktibo bat bezala. Eta hor, irekitzen zaizu atiak edozein sektorentzat. Peiek aipatu bek, badugu baita ere Bordele oso gertu, pixka bat aireporturekin gertatzen moduan, baditu oso gertu beste referentzia handi batzuk, ez? Nolako da harremana, elkarrana, kompetentzia dira, nolako da hori? Guk Gipuzkoan ez daukagu horlako kompetentziarik. Guk esaten dugu garela Gipuzkoako pabioiak.
kursalak egiten ditu beste motako ekitaldiak, eta guk azokak eta behar dituzten zabalera handiak. Egia da, gero daukagula BEK, daukagula Iruñan ere dago Refena, beste erakustazoka bat, baina hemen irentxe ere Iratin dago Ol Iratire bai. Bueno, bakotxak bidatzen du bere bidea, baina instalakuntzak ez dire dena. Hor behar duzu atzetik lantalde bat, profesionala, lantalde bat sendoa eta urteakin ikasi ditun gauzak bezeroi aportatzeko. Eta hor guk oso ondo finkatuta gaude. Baina beste aldetik ere bai, daukagu azpigiturak oso basikoak. Daukagu topoa hementxe gure atian, tren geltokia ere hementxe bertan daukagu bat Hendaian eta beste Irunen ere bai, autopista hementxe pasatzen da, daukagu leku estrategiko bat, ez? Eta lantaldeaekin, leku estrategikoekin, lortzen duzu poliki-poliki gauzak ateratzen, ez? Ia 15 urte bete dira jada Fikobak ateak zabaldu zituenetik, hasieran ekonomia arloan kostatu zen, ez? Baina gaur egun zein da osasuna, dagoeneko inbertsioa amortizatua, hemendik aurrera, zein egoera. Oraindikan Fikoba, egia da, aurrengo urtean egingo ditu 15 urte, eraikina ordainduta dago, ez dago zorrik, baina ere Fikoba oraindik behar du laguntza Irungo udaletxetik ordaintzeko mantenimendua. Baina urtero behar dutun diru laguntzak gutxiago dira, eta hori behar du bidea hori, ez? Orduan, horrengo erronkak izango dire, 3-4 urtetan ez izatea dependentzi finanzierorik ez udaletxetik, eta ez diputaziotik, ez inorretik. Baina, hori debate bat da ere baita, azken finean, hori alda Fikobaren helburua, zer da Fikobaren helburua? Laguntza behar, igual, laguntza publiko bat izatea eta hori ematen badu posibilitatea gauzak igual sozialago egiteko Fikoban, igual merezi dupena. Ez dakit, hor ikusiko dute zuzendariak zer nahi duten egin. Guk hor dabil. Zein norabide ikusten diozu gutxi gora bera sektoreari datozen urtetan, epe labur ertain batean? Nik uste dut, batez ere Gipuzkoan, badukagula oraindik bide luze bat egiteko. Azken finean, azokak ziren existitzen, horrelako azokak ziren existitzen Gipuzkoan Fiko bat horri arte, orduan oso gazteak gara. Nik uste dut, Gipuzkoan eta gure inguruan dagoen ekonomiarekin behar dela horrelako erramienta bat enpresak hobeto eta gehiago saltzeko, eta nik usten diot bide luze bat. Orduan, guk nahi duguna da, zenbat eta gehiago ekitaldi profesionalak antonatu Fikoba, zeren dire ekitaldi batzuk usten dutela aberastasun gehiago gure inguruan. Hotelak, jatetxeak, hornitzaileak, eta hori izango da gure urrengo errenkoa, baina nahi dut ezan, erakarri aktibitate profesionala gehiago. Esondo. Eta zein eragindu pixka bat aurreratu duzu, baina irian, Irungo irian zein eragin izan du eta dauka gaur egun Fikobak? Nik uste dut, 15 urte hauetan eragina soziala importante dena daukana. Azken finean gure azoketan bisitari kopuru handia bat da Irungoa eta Hondarribikoa, Hendaikoa ere baita. Ez gehiena, nahi dut esan 125, 130 bidasoaldekoa dira. Beste 170 dire, beste Gipuzkoako herri guztietik, eta hori. Baina, hemen egiten diren ekitaldi gehienak dire publiko horrokorrena, adibidez Bioterra azoka, ezta? Orduan guk sartu dugu hemen Bioterra azokaren tematika bat, hau da, klima aldaketa, produktu energi berriztagarriak, alimentazio ekologikoa, tema hauek berriak dire eta gure inguruan hori segurazki izan du bere influentzia. Eta segurazki jende asko orain interesatzen zaio sektore hau, ez? Orduan, hor badago eragin positibo bat jarri berela mailan, zer Fikobako ekitaldiek egiten duten gure inguruan. Eta, 15 urte pasatu ondoren, gazte asko etorri ziren Gabonetako haurparkea aurrak izanik, eta gain daukate 20 piko urte, eta beraie bizi hausian izagu dute Fikoba ezagu dute hemen, eta badakite hemen gertatzen direla gauzak, batzutan interesgarriak, bestetan behientzatez, baina hemen zerbait beti badago ikasteko, ondo pasatzeko, ez dakit, oportunitateak emateko.
Eta dagoenetik eskualdeko publikoak ze feria edo ze azoka ditu gustukoen? Bueno, nik uste dut bioterra oso potentea dela guretzak, eta gero Gabonetako azoka ere baita. Hor mugitzen du batzutan 24.000, 20.000 pertsona, horiek dire, ez, importanteenak, uste dut. Eta jendeak eskatzen du behar bada ez dagoen azokaren bat edo zerbait berria? Bueno, guk beti ibiltzen gara belarri irekiekin, eta bai, baita justu aurten irekiko dugu azoka berri bat, eskulan azoka bat, Harri Horri Har deitzen da, izango da irailan, eta hori izan da gauz bat jendea etorri dara eskatzera. Ikusi dute Barcelonan, ikusi dute Bilbon, eta da gauz bat orain modan dagona, etxean egin gauzak, eta hori, eta bueno, jarri gara harremanetan Bartzelonako antolatzaile batekin, eta elkarrekin antolatuko dugu aurten Harri Horri Harren lehen edizioa. Ez, bueno, hori beti sortzen dire oportunitatea. Zuk euki bertuzu belarria irekia, jendea batzutan kartze ditu ideionak, eta bueno, saiatzen gara behintzat, sartzen gure planifikazioa idei horiek aurrera ateratzea. Eta komunikazioak, azkenean Fikobak ekarrak hartzen ditu bezeroa, baina baita ere enpresak, zenbateko garrantzia daka? Komunikazioa basikoa da. Guk ez bagu komunikatzen nahikoa eta ondo, inorrek etzun gurtaz zer eintzungo. Orduan, saiatzen gara, bai Silviarekin, bai gero sare sozialekin, betiko medioekin eta beste sistemekin, aldugun gehiena ezagutaratzea gure aktibitatea. Azoka bakotsak badauka bere aurrekontua, bere estrategia, eta segitzen du bire bidea denak ezagutzeko zer gertatzen den Fikoban. Bai, aipatu duzu jendeak zein azoka dozien ekitaldi dituen gustokoen, baina zuk zeuk, zertan jartzen duzu pasio gehiago, zer duzu kutxunen, eta zut erantzun korporatiborik onartuko, denak maite dituzula. Ez, denak maitatzea zaila da, baina, niri proiektu, asko gustatzen zait, eta asko maiteet hasieratik antolatzen dugun kongreso bat dela uinak, itxasertze eta klima aldaketa. Asko maiteet zeren ideian eri izan zen, ez broma da, baina nik nahi nuen bultzatu horrelako proiektua, ikusten nuen oportunitate bat Fikobarentzat nun dagoen kokatuagatik, nahi betezan, klima aldaketa ez du ezagutzen mugarik, ez? Olatuak torriko dire berdin Endaira, Hondarribira, Donostira, eta hor ikusten nuen Fikobarentzat oportunitate bat, horren tematika garrantzitsua izan ta gero, sortzea proiektu horrela, nasteko teknikari eta zientifikoak, frantzikoak, espainiakoak, Euskal Herrikoak, eta hor behien artean hitz egitea klima aldaketaren buruz. Eta hori izan izateke niretzat proiektu politena. Bai, aipatu duzu, Irunek badula lotura Fikobarekin, baina bi kasu aipatu nahiko nituzke adibidez, Irun Rock, Irira jundan, noretu esateko, Irira junda, eta adibidez ere, Samartzaletako herri bazkariko arduradunak, beti gutxikoak esatute, Irunen nahi dutela egin beraien herri bazkaria. Bai, Fikoba, Irunen dago, bertakoa da, baina deslotura txiki hori edo... Hori deslotura naturala dire, nahi ezan, guk beti goitiekin lan egiten dugu oso hurbil, saiatzen gara laguntzen aldugun guztia gure bizio profesionalarekin ekitaldi munduan, baina beraiek aukeratu behar dute nun egin, nik 20 urte izantea, hobeto Moskuko enparantzan egitea gauzak. Gaur egun igual horrelako azpigitura bat izan da, segurtasun aldetik eta beste historiangatik, igual ondo dago hemen, ez dakit. Nik ez izin diot esan hemen egin edo han egin, beraiek ikusi behar duten nun egin. Baina nik ulertzen dut, oso ondo, bai. Eta tartean ere, eta berritasunaren edo, azken aldean, kutxu politikoko ere ekitaldiak egin dira, ez? Alderdien aurkezpenak, bestelakoak, hori ere irabazi du. Bai, alokatzen dituzte instalazioak, segun ze grupo politiko, bai, noski. Bai, 2003ko urrian ireki zituenak Fikobak, 15 urte ingo ditu. Lehen esan duzun bezala, ez da, heldutasunera iristen ari da. Bai, heldutasuna oraindik gaztea da, proiektua. Utzi bertzaio denbora. Baina, lehenbiziko arronka nik uste dut ja pasatu direla,
hau gizartaratzi, jendeak ezagutzea, zenbat eta gehiago ekitaldiak eta izatea kontu neko orekatuak. Bueno, orain beste perspektiba egin behar dire eta ikusi hurrengo 15 urteetan zer nola ikusten dugun Ficoba, ez? Baina, bueno, nik uste pozik egoteko. Eta duela 15 urte, Ficoba proiektu bat, papereko proiektu bat soik zenean, jendeak orduan zer esaten zuen, agian zegoen oso guztiz konbentzituta edo... Bueno, nik ez nintzen orduan hain, badakigu proiektu berriak ateratzea, beti da oste hor eztabaidak batzuk bai, besteak ez. Baina, bueno, azken finean proiektu hau ez du ematen baino nahiko txikia da, eta nik uste dut arrisku gutxia zegoela. Eta, bueno, poliki-poliki atera da aurrera. Gaur egun ere izango dire pertsonak pentsatzen dutena hemen beste gauz bat posibetzela egin. Baina, bueno, hemen dago eta hau aurrera te berda. Ni hori da nire lana. Eta 15 urte hauetan, agian iritzi eraldaketarik Ficobarekiko edo ikusi duzu? Bai, hori sumatzen da, batez ere ikusita zenbat jende etortzen den gure ekitaldira, eta bere sare sozialek ere esaten duten buruz, eta nik uste dut ja onartuta dagoela Ficoba balio du, baukala bere lekua hemen, jende asko hartzen du, kanpotik hartzen du jende asko, nik ez dakit ez bazen Ficoba hemen, eta ekitaldi mota adibidez Bioterra berriz esan da, zertaz etorriko ziren Irunera, ez, jende hori etorri ditzen direnak, edozein Euskadiko puntutik. Gu gara hortarako, Bidasoaldeko, gora punto bat, atraktibo bat, jendea etortzeko. Hori jarri berda, mailan. 15. urte hurren horretarako, aurre ikusten duzu den nolabaiteko ospakizunik, gauza berezirik? Bueno, guk, ni behintzat, nire estrategiak neko desberdina dire, adibidez, etzaigu gustatzen ponposoak eta horrelako gauz espektakularra egitea, guk saiatzen gara aprobetxatzen oportunitateak sendotzeko proiektuak. Adibidez, igual egingo ditugu gauzak, baina ekitaldietan. Bioterra pixkat berritzeko, igual aprobetxatu eta 15. urtean hor egin zerbait. Edo gaunetako azokan, baina ez dut uste egingo dugunik ekitaldi berezirik, ez dakit. Neko xume eta apala gara. Egin dugu 2017aren orain artekoaren mintzat errepasoa eta hemendik aurrera, zer dator, zer azpimarratuko zenuke? Bukatzeko urteak neko lana daukagu, proiektu berriekin harri izan duten bezala, izango ditugu ere bai Fikure, seguritate aldeko azoka bait ere bai, baina betikoak ere etorriko die, Fiko Auto, bigarren eskuko azoka bat, izango dire mugaz gaindiko ekitaldiak, aktibitate kulturala, denetik izango da. Batez ere nahi duguna da urtea ondo bukatzea, oreka izatea ekonomia aldetik, eta ja, ari gara lan egiten 2018-rako azoka berriak antolatzeko, proiektu berriak, eta hortaz gaude. Esan duten bezala, inberduguna da proiektu berriak sendotu, gelditzea hemen ja betirako Ficoban, eta beti proiektu berriak ekarri urtero Ficobara. Eta proiektu berri hauetan, Ficobak soilik antolatzen ditu, edo behar bada bestelako enpresekin kolaborazioak egoten ditu? Bai, hor, guk ere desberdinek gade. Estatu mailan erakustatzokak normalki bere azokak gehienak beraiek antolatzen dituzte. Guk ez, guk gehienak antolatzen ditu beste batek. Guk daukagu lantalde bat eta guk antolatzen ditugu Bioterra, Gabonetako azoka, Uinak, kongresoa, eta Gabonetako aurparkea. Beste guztiek egiten ditire, beste antolatzaileak antolatzen du, alokatzen du instalazioak eta bar, edo egiten dugu antolatu elkarrekin, guk jartzen dugu instalazioak, beraiek jartzen ditute ideia lan taldea eta hori, eta horrela egiten dugu joint venture motako lana, ez? Baina gehienak dire beste aktorek sartzen ditugu lanean Ficoban. Eta jasotako ideien artean, ideia zororik edo behar bada egin ezin daitekeni jaso duzu? Asko. Ezin dire aipatu batzuk, ezin dire aipatu.
Baina, bueno, batez ere gertatzen dena, jende asko, noski, sektore hau ezagutzen da, bere ekitaldi bat antolatzen denean, jende asko ezagutzen du. Baina gero ez dire konturatzen azpitik dagoen antolakuntza eta lan taldea eta hori lan asko dela. Orduan batzutan tortzen dire, zerbait okurritzen zaiote kalean tortzen dire, eta daukat ideia bat, hau egin behar da. Eta, bueno, pentsatu duzu, hau, ez dakizart, bueno, nik ez dakit nola antolatzen. Orduan, askotan gertatzen da hori. Gipuzkoan batez ere falta zaigu profesionalak ekitaldi munduan. Jakiteko nola antolatu, ze metodologia dauden, nola egin behar diren gauzak marketing aldetik, eta hori poliki saiatu bergera lortzen. Hemen izatea enpresa txikiak edo ez txikiak antolatzeko ekitaldiak Gipuzkoan eta Fikoban. Tirander, astindu ederra eman digu, Fikobaren eguneroko jardunari, errepaso politia izan da, zehatza gainera, eta besterik gabe, bukatutzat emango dugu paso lasean zikloko elkarrizketa hau, Ander eskerrik asko, Zuei. beste David Dateko kazetarei ere eskerrik asko, eta hurrengo solasean elkarrizketan ikusiko gara.